Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gidoia idazterakoan bosgarren kafea hartuta hasi dute esaldiek, baina zuzenketa bat behar duenek. 6. kafea hartuta, saiatuko gara gaurko bigarren kafea hau egiten. Kafea eta gominolak azukrez gainezka asteburu luzea izan da guretzat. Batzuontzat aste luzea hobe esan da. Izan ere inauteriak ostegunen abiatu genituen. Ai ama, zehazkar pasa den guztia. Eguerdiko 12etan hasi zen dana, doinu hauekin. Eta igandean berriz zaldun ita lasaiaren ostean, Dianarekin esnatu ginen beste doinu hauekin. Baina gaur goizak austerre egun honek beste doinu honen itxura zuen gehiago. Inigo, tira, ulertzen dut zuen tolo sartasun honek sortzen dizuen paranoia inauteria zale hori, baino saioa bakarrik egiteko plana duzu edo nora igual negarra egiteari usteko unea ere bada, ez? Ja, bai, igual arrazoi duzu. Igual kanta honekin pixkate nostalgiko. Pero basta de lamento. Zer? Inigo, uste dute etzarela gartxo tulertzen ari? Jazta bukatu dira inauteriak, aurrera begiratzeko unea da. Yeah. 351 egun bakarrik falta dira ostegun gizenerako, Inigo. Baikorra izan. Urte bete, baino gutxiago esan daiteke. Eta bideo batez, gaur, inauteriak amaitu eta garizuma hasi da. Garizuma ia Euskal Herria osoan, baina xuberoan goxuma. Bueno, vale. Garizumako aitzea heldu da, areagotuz begien distirak. Bai, inauterien datak aste santuak ezartzen ditu. Oraintxe 46 eguneko vigilia Pazko igandera heldu bitartean, erlijio katoliko eta anglikanoan behintzat. Ja, 46 egun, Tira, nik ez dakit bide berri hau bat ere gustatzen ari zaidan. Esaterako, gaurko egunez, Chopin jaio zen 1810 poloniar musikagaile eta piano jotzaile erromantikoa izan zen. Oso egile emankorra nocturno bat. Jarri, sensio. Ados. Zuku musikara joa duzu, gartxot, nik zinera joko dut. Izan ere, otsailaren 22 batean Slumdog Millionaire filmak 8 Oscar sari jaso zituen. 2008ko Indo-Britaniar filma da, Danny Boylek zuzendua eta Simon Boafok idatzia. Bika Swarup idazle eta diplomatiko indiarraren izen bereko eleberrian oinarrituta dago filma.
Tira, Nocturno ondo dagoela, baina Eslandun Milonereko kantua hau zen. Eta gaurko egunez bi lurrikara historiko erregistratu zituzten, bata Iranen gertatu zen 2005ean, 6,4 graduko lurrikara izan zen Kermango probintzian eta 500 hildako sortu zituen. Bestea 2011an Zeelanda berrian 6,3 gradukoa, han gutxienez 63 pertsona zendu ziren. Egun sismikoa da gaurkoa, beraz, jar zaitezte salbu eta gozatu bigarren kafearekin. Akaso kargo hartuko idazue berriro, baina hemen ere lurrikara bat gertatu dela dirudi. Baina gu normaltasunera bueltan gara eta Bangladesko hizkuntza mugimenduari buruz hitz egin behar dizuegu. Eta ro taldeko Gontzalo etorriko da gurera Baiagoan lan berria aurkeztera. Eta Gartxot Inigo Goñirekin izan da doinuetatik haratago podcasta osatzeko. Eta gauza bat esango dizuet, austerre eguna izateko nahikoa eta gehiegi esango nukenik. Otsaiak 22 ditu gaur eta asteazkena da, bai, errautsa asteazkena. Lurrikaren epizentrotik, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Gartxotun zain letona eta bere parra zaizorati dituen parra, baina zerbait izango du. Imaginatzen ari nintzen, asteburuan makina baten saiatuko zenuela gaurko dantza hau ez, eta beste hainbestere baino. Jo, dantza hau ez, baina zei zibilin izen daukat besoa minduta, lepoa minduta, belauna minduta, dena txikituta. Bueno, atxaldeon. Atxaldeon, bai. Idoia dabil oskudun zu txintxoa obilizara, ez daukazu zer minduta edo bai? Bai, behatza moztu, Egia da, noiz moztuzu? Duela pare bat egun, Ai, ama. gaur jakendu behar dut, hoi izan ziten medikuak. Eta, ez dizu baja manda zer? Ez, Zan dizu... aurrea jarraitzeko bizitzarekin. Idoia dabil oskudun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide edoaren errautsak edo errautxetatik bizirauten saiatzen ari den norbait. Inoteriak atzean utzi ditugu eta gaurko saio egiteko pres gara. Otsaiak 22 ditu gaur, arratsaldeak 4:13. Otsaiak 22 esan dut, orain falta dana da, bigarren kafeak 535 duela. Gu hemen hirurek prest durrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Ongi etorri, bigarren kafera. Gartxotun zain letona, zein zure maite dut? Uste maia zue, bi dauzkat, bat labur botako dut, azken ordukoa izan delako, hemen txenebien programa bitartean inteligentzia artifizialaren bitartez irudiak sortzen, eta oso kurioso egin zait, lehenengo gauza sartzean eskatzen duna dela, ateratzen dira
demuestra que no eres un robot. Bai. Izugarrizko oksimorona irutu zait, inteligentzia artifizialeko doako aplikazio batean sartu eta lehenengo gauza ea robot batetzaren galdetzea. Ez dakit, kurioso egin zait. Baina, nire benetako maite dut ofiziala, asteburuan ikusi nuen A Straight Story David Lynchen filma da. Izan ere, pixukide batek, pixukide batek, ez pixukide bakarrak, batakoat, xapok, gomendatutako pelikula bat, eta hortxe bili ginen, igande atxaldez ikusten eta benetan erlajatu ninduen. Azkar eta spoilerri gabe trama pixka kontatuko dut. Hau da, bizitza errealan pasatako istorio bat, eta bertan, agure batek bere anaiarekin pixkat liskarra du azken 10 urtetan, ez dira hitz egiten, eta bere anaiari olako stroke edo infarto bat ematen dionean, bisitatzea erabakitzen du. Anaia bizi da ondoko estatu batuetan, Idahoan edo ez dakit, baina gureak ez du karnetik edo ez du gidatzeko aukerarik, bistako arazoak dituela, eta orduan, ez dakit nola esaten zaio, baina belarra mozteko edo zerbait jasotzeko alako tramankulo batekin egiten du iaia, bastakit, 1000 eta piko... Kosetxadora edo. Kosetxadora, lawn mower, hoi izan inglesez ikusi genuen eta, baina baserrian erabiltzen den traste horietako batekin, egiten ditu 1000 eta piko kilometro, eta bidean topatzen ditu hainbat pertsona eta egoera, eta oso historia gizati arra iruditu zitzaidan, gaur egun input eta informazio askoko pelikula horiekin alderatuta askoz simpleagoa, minimalagoa ere esango nuke, eta benetan maite dut eta jendeari gomendatzen diot, David Lynch aski ezaguna da, baina nik bere filmografian ez nuen pelikula hau ezagutzen, eta benetan aurkikuntza ederra izan da. Nik hausaz ikusi nuen, behin filminek edalako plataformaren batek, ez dakit, pelikula bila gomendatu zidalako edo euskalo. Eta ikara gare gustatu ditzaidan, oso pelikula minimala, baina gora zine minimala, Bai, eta ez dakit paisaiak eta road movieek beti dute, ez? Paisai aldatze horrek beti du, ez dakit, bizirik sentiarazteko joera hori, ikuslea bizirik sentiarazteko, eta ni ere ala sentitu nintzen. Bide batez zinazari garela 20.000 erle espeziek, 20.000 espezies de abejas pelikulak, Esti Urresolaren pelikulak, jarraitzen du, ez, hor bere bidean, Berlinalen egunotan, badakigu dautor film jaialdian ere, itxira ekitaldiko pelikula izango dela, Malagan izan zen martxoaren 16an, zinetara iritsiko da, urrengo apirilaren 21 eta tira, zinazari garela azerrakasta, 20.000 espezies de abejas pelikula izaten ari dena, oraingoz, bide festivalero honetan, idoia. Bai, larun batean uste izango dala sari banaketa, ea zer gertatzen den. Zer gertatzen den, hori Berlinalen, ez da? Hori da, antxe da biltzea egunotan, bera eta lantalde guztia, beraz, zorterik onena, baina tira, uste dut filmaren zatere, antxe egotiare izan dela nahikoa sari, eta ikusiko dugu, zurenik ez dugu ikusteko aukerarik izan. Idoia, zure maite duta zein da? Nire maite duta da euria. Aira. Asigea. Eskertzen da, hasieran eguraldi ona, eguzkia, baina hilabete euri tanta bat ikusi gabe pasatzen zunen, baina eskertzen da euri pixkat egitea, ez du asko iraun, baina badirudi hurrengo guretan botako dula. Nei olako ansiedade klimatiko bat sortzen dit, gorla hilabete bat euria ikusi gabe. Ansiedade klimatiko bat, zeu guapoa. Oi, existitzen da, oaintxas matuzu. Ez existitzen da. Igual egun baten repor bat imardu horri buruz. Ansiedade klimatikoa. Nik esan behar dut kontrakoak eragiten ditela ustet, idoia. Justo, ez dakit, nik euria ez dut faltan botatzen, baina euria asko iten dunean eguzkia bai. Baina, aurten empategoaz, ez nahiko urte, ez dakit, parekoa euki dute bi klima horiek, ez? Bai, ez dakit. Arraro xamarra nire ustez. Oso, ez dakit, muturreko denboraldiak izan. Bai, eta kasu izan da, gauza bat espero dezunean bestea nagusitu da, eta alderantziz ere. Oso hotza, oso beroa, oso lehorra, oso ezea. Alare, ni nau bat gartxotek dionarekin, nik
nekez faltan botatzen dut faltan euria. Normalean euraldi honarekin, etxea euriaz asko gogoratzen. Aldrebez denean asko zerrexago botatzen dut faltan eguzkia. Berdin, niko antxe bertan firmatuko nuke bizitza osoan galtza motxetan eta txankletetan ibiltzeko dokumentu fantastiko hori, eta euria faltan botatze tenean. Idoiak bere antsiedade klimatikotik esango dizu orduan desertizazioak irentziko gintuzkela. Baina, ondartzan hori baian. Ez? Bai, baino... Ur basoa bota gainetik, euriari du. Igual ibaiek etzan gehatuko. Hortako urte asko. Ez dezatela esan saiatu ez zinenik. Ez dezatela esan. Hemen txegorka dio, espaldiko Gartxot elkarrizketa ona. Takit oso zein. Ikerez. Hainbeste entrevista egiten ditu Gartxotek, egiten dizkiote. Zuere, pixkat euria eta eguzkia zela, nahiko simetrikoa zea. Bai. Egiten dituzunak eta jasotzen dituzunak, asko. Bai, baina eguzkia beti, hariman, Osas, Inigo, Kami, Alkandora ona, aspaldikoa da, egorka ezagutzen zenun, Nire maite dut da Tolosako danborra da, ze ona, ze danborra da egiten da Tolosan? Idoia, zuetea zia aurten danborra dan? Ez, aurten ezin izan detatera. Denon urten bai, ez? Bai, ostiralekoa. Ostiralmekoa izango da orduan gorka. Euria ez eguzkia moreno jartzeko. Bai, bueno, bakoitzan nahi duena, nahi duena. Eta hemen norbaitek jarri digu haserre dagoela Mikel Alberrok Facebooken gure publikazio programarekin. Ez da esan dugun, Mikel, baina barke guzu. Zen gure intentzio inora sarratzea. Akaso nahi gabe eman dio. Edo akaso ez zaio gustatu gure maite duda. Nik nire azut esan ez? Ez. Eba... Burua barkatzen. Nik maite ditut... Inauterik. Bai, ez gominolak. Gominolak pixkate, ez dakit, droga berregituratzaile bezala. Ez pixkatola nekatuta edo pixkatola burumakur edo... Gominolak. Bai, edo igande pasa fantastiko gominolak gehiagik jateren tripako minorize. Zinea, pelikula etxen palomitak eta gominolak, gola. Ni txokolatearen alde. Txokolatea, bueno. Eta tira, arratsaleko 22:22 diren honetan entzungo dugu. Eramaten lierren berriena, gaurko gure saio abiatzeko. Bigarren hilabetea du 2023 honek, 22. eguna du txaiak. Bueno, 2 ordu nahiko izango dira zuekin gozatzeko. Ez dezatela esan apurtu ezkinenik. Ez dezatela esan gure bizitzan nola erraztu, norko botatu, maitatzeko ahulegiak garean. Zer dakite astu noiek, zure barne matxinadez, probatu alduzu zeure burua barkatzen. Urak dakarren guztia du gero. Urak dakarren guztia du gero. Arratsaleko 4:24 minutu eta aurrera egingo dugu, Gartxotun zain letona izan baita. Doinuetatik haratago podcasta osatzen,
Inigo Goñirekin, girotan ibiliko gara gaur, Gartxot? Oi, barkatu mikroa. Bai, laguna handia da, Inigo Goñi, eta esango nuke, ezagutzen duten meloman horik handienetakoa. Ikusiko, entzungo du, entzuleak Inigoren aukerak eta kurioso bezain originala, baino ilusio handiz elkartu naiz berarekin, banekielako zer berria eta inork aipatzen ez duena ekarriko ziola, gure entzulegoari. Entzungo dugu Inigo Goñirekin, doinuetatik aratago Gartxotun sainen eskutik, handi bueltan Bangladesera joango gara Idoia Dabilaren eskutik, eta ondoren ro taldeko Gontxalo dator, Azkoitiriko kerezpaniz. Bai, ezta. Horrezin faiatu, Bai, baki taldekide bat azpeitiarra dela eta zalantza egin dut bat lau ote zen edo lau bat. Osea, futbol estrategia bezala Gartxot. Tira, Inigo Goñi, doinuetatik aratago, hemen bigarren kafean, naiz irratien. Ongi etorri doinuetatik aratago podcastaren kapitulo berrira. Kostako litzaidake hiri hontan gaurkoan gurean daukagun pertsona baino musikazale handiago bat topatzea, eta horregatik aukeratu dut Inigo Goñi laguna handia. Egun hon, Inigo? Egun hon. Eta eskerrik asko gonbidapena onartzagatik. Zuri, placer bat. Bai, plazerra gurea. Dakizuen bezala doinuetatik aratago podcastean, gonbidatuen lau abesti kutxun ezagutzea da helburu, pixka, eta astero, ez dakit, talde berriak deskubritu eta abestitzar berriak barneratzeko. Asteko beti botatzen den galdera, Inigo, zein da zure harremana musikarekin, edo nola definituko zenuke musikarekin daukazun harremana? Jo, ez dakit, egia esan txikitatikan kriston pasioa, biolina jotzen duen txikitan, gero bateria jotzen dut, eta esaten den bezala, gian melomanoa naiz ez. Bai betiko musika, eta gero ere bai azken tendentziaren hor nago beti gauzak bilatzen, musika berria bilatzen, eta produkzio berriak bilatzen, eta melodia poliak bai bilatzen. Bai, horregatik esan dut, Inigo izango litzake denok daukagu lagun bat beti abesti berriak bidaltzen dizkiguna, nire kasuan zu izango ez duenak horietako bat, eta egia da, ukazula olako radar epiko bat, pixkat azken nobedade eta musikak nola beti ukitzen dituen aldaketa asko ez, generoetan eta horrela, esango nukezu beti zaudela hor pendiente soinu berriak nundik arakatu. Asingo, lehenengo kantu kutxuna ekarri nahi izan diguzuna zein izan da, eta aipatu diguzu zergaitik ekarri nahi izan diguzun. Bueno, aurkeztuko izuete Weeble izeneko talde bat. Bi produktore, Amsterdamekoak, eta bere garaian Alejo Griseko sinteak aurkeztu edo, deskubritu zian talde bat da, eta horixe, zer egite dute, zakite, jazz, trip-hop, elektronikako kantak egiten dituzte, eta Forever kanta hau, izango ditzake pixkate gehiago, niri goratzen dago pixkate Radiohead, eta Radiohead jausetago bat bezala, eta hori. Bai, igual entzularentzat, ni ere ez naiz oso aditua, baino, elektronikak ere ze anistasun daukan, nik ere Alejo horbego oso handia ezagutzen dut, atzo hitz egin behakin, eta egia esan berare oso zalea da, ez dakit, elektronika oso esparru handia da, baino gero elektronikaren barruan ere, ez dakit, hau nik nire hitzekin definituko dute, baino niri asko gustatzen zaizkit, pixkat minimaletik asko daukaten hoiek, hau da soinu oso bortitzak ez dituzten plantamendu elektronikoak, baino oinarritzen dena pixkat errepikapenean eta asko, ez dakit, trantze hori bilatzen, ez? Trantze diot, gauza bat errepikatzen denean abestian sartzen zea eta pixkate galdu egiten zea. Ez igual, normalean ohitura ditudan estruktura borobiloiek, eta bai igual abesti espansiboago edo luzeagoak. Eta hori ere niri adibidez Alejok pasa izan dizkit horrelako talde batzuk, igual definitzen ari nahi izena RXY izango zen, urtean deskubritu nuena. Ez dakit Weeble hauek antzekoak izango diren, nik ez ditut ezagutzen, baina ziur Alejo komendatu bali maizu eukiko duela berezia den zerbait. Eta entzule, eazuk Weeble ezagutzen zenuen, eta ala ez bada, ziurrenik gustatuko zaizuela. Inigo Goñiren lehen kantu kutxuna. Weebleen izena nola zen? Forever. Forever.
goaz, entzun dugu Inigo Goñiren lehen kantu kutxuna, Weeball taldearen Forever abestia. Gustatu bali mazaizue idatzi naiz irratia, emango dizu Alejo Orbegozon imeia eta bialduko izkizue gomendioarrak. Bueno, ez, broma da, baino egia esan elektronika ze mundu anitza den, eta beti sentituet badagola jendea oso zalea, ez, oso frikia zentzuenean, baina gero beste askorentzat badela oraindik pixkate deskubritzeko daukagun mundu haundi bat, eta egia esan jende askoari da ere gauza ezberdinak egiten hor, beraz, investigatzen eta entzule fin izaten jarraituko dugu. Aurrera goaz, Inigo, bigarren abestia zein da eta zergatik aukeratu duzu? Ba, Domi and Gidi Beck, Take a Chance kantua, kanta hau Anderson Paak abeslarekin fiaturina. Eta bi gaztetxo, 17-20 urteko talde bat, jazz munduan errebelazioa izan daitekena edo dena, jende guztia hitz egiten jazz munduan beraetaz, gazteak direlako eta gauz originalak egiten ari direlako, eta lehen urtean atera zuten uste disko hau, eta disko honetan kolaborazio pila, kantu honetan bezala Anderson Paak, Thundercat bai, eta Mac DeMarco, eta Snoop Dogg, orduan jende indartsua, poteretsua, beraekin lanean. Bai, leno, elektronikarekin esan dugu bezala ere, nola pasatzen den, daude artista gazte pila bat, olako, ez dakit, nik fusioa ditzen dio, beste izen bat eukiko du, baina nola, igual, beti kontserbatorio eta ohiko estilo, ez dakit nola esan, ertxiagoak, jasa eta, asmatzen nahi naiz, baina kontserbatorio ari normala lotzen dizkiogun joera asko, era oso moderno eta soinu berrietan oinarrituta lantzen. Esan nahi dut, askotan irisgarritasun gutxiago edo entzuteko zailagoa diren gauza horiei beste buelta bat eman eta gaurko eguneko soinuetara ekartzen duten artista asko, ez? Zaizu iruditzen badagola gaur egun ere joera bat gauzak nasteko igual lehenago etzegoen atrebentzia batekin edo? Ustez ikusten da, eta argi eta garbi, jende oso gaztea segituan kriston produkzioekin. Hau da, naiz eta izan gaztea eta berria izan, ja segituan oso produkzionak, kanta borobilak, eta hau da, futbolan pasatzen den bezala, segituan ja daudela ja Championsa jolazten, hori pasatzen da ere musikan, ez? Eta gaina esan dezun bezala ere, ze joera daukaten dena, gero askoz ditugu ezagutzen, nik Anderson Paak adibidez bai, ze joera daukaten denak ere beraien artean elkartzeko, askotan esaten da belartxarra ekartzen dula, baina kasu honetan belarronak belarrona ere bai, ez? Hau da, esanet, kolaborazioak ere zehoikoak diren gaur egun artista ezberdinen artean baita ere halako, ez dakit, musika ezberdin eta berritzaileago hauetan, ez? Zuk esan dezun bezala, izugarrizko produkzioak jazten dituzte, baina beraiek ere salto egiten dute produkzio batetik bestera, azkenan beraien ondar honena usteko eta denen artean, kasu honetan ez da Anderson Paaken igual abesti bat edo kolaborazioa, baina ziurrenik Anderson Paaken abesti batean egongo da beste kolaborazioaren bat ere, horrela puntako musikari batena, eta egia esan fascinantea da nola elkarlana egiten duten eta bidean halako abesti puskak utzi. Entzun ningo dugu, zeni Anderson Paak zalea naiz, artista honen izena ez nuen ezagutzen, nola esan dezu zela bestea? Domi and Gidi Beck. Gidi Beck, bikotea. Ez dakit zeintzuk dian, baino ziur, beti esaten duten bezala, Inigo gomendatzen badu, pena mereziko du. Hementxe dakazue, Inigoren bigarren abesti kutxuna. You're only funky as your last cut, but ain't no use in packing what is wrapped up. They question why I'm prepping for disaster. I guess I'm still affected by the last one. No need to make excuses on behalf of. Sometimes I just do stupid shit for the reaction. To blame it all on foolishness that I would rather. But if we speaking truthfully, I'm just an asshole. God won't give me more than I can handle. Rich, but I can't afford to have a scandal. This isn't what we wanted, but I'm sick and it's senseless to try to front like I can't stand you. Found another one and that's cool, but I'm the only one who has you. If there's something that I can do, tell me what, I'll make it and come back through.
it can't be too late. Come back home. You held me right where it's safe. No one compares. No one could ever replace. It's not too late before you walk away. Hold on, just let go of who I used to be. Right now, I need you to take a chance on me. You've heard it before, so this time I let the action speak. Right now, I need you to take a chance on me. Yeah. The bang I needed for the breakthrough. The nights I entertain women, what a waste. For the sake of getting laid, eyes wide awake, mind in the maze, trying to find a new escape route. You never ran out of patience, so I turned around, man enough to face it. Even though I changed, it's the same location. When you come home, I'll be waiting. Come back, it can't be too late. Come back home. You held me right where it's safe. No one compares. No one could ever replace. It's not too late before you walk away. Hold on, just let go of who I used to be. Right now, I need you to take a chance on me. You've heard it before, so this time I let the action speak. Right now, I need you to take a chance on me. Don't leave, baby, hold on. Just let go of who I used to be. But right now, I need you to take a chance on me. You've heard it before, so this time I'll let the action speak. But right now, I need you to take a chance on me. Hortxe entzun dugu Take a Chance, edo aukera bat hartu, Domi eta JD izan, ez da? JD Beck, elkarlanen ateratako abesti puska, eta nik impresio dakat gaur entzuleak inoiz baino abesti, ez dakit ez ezagun denitza, baino berriak behintzat entzuten ariko dela entzulea, zen benetan gomendio bereziak gaur Inigo Goñik ekarri dituenak. Aurrera goaz, 3. kantu kutxuna zein da Inigo? Ba, Janel Monaen, float kanta, orain dela noiz bidali izun gatxot. Duela 3 edo 4 egun, edo. Bai, hau orain esatezunean pentsatu dut. Hau bai, aurreko egunean ikusi nuen hor argazki hori Spotifyen miniatura hori webgunean, beste behin Goñi ari baitzen, asko gustatu zitzaion abesti bat bidaltzen bai, duela 4 egun horrela izango zen, eta egia esan niri asko gustatu zitzaion, baina kontatuzuk nola aurkitu zenuen abesti hau eta pixkat honen inguruan. Bai, uste dute Amerikar bat da, ezagitu, 37 urteko abeslari bat, dena bezala multi-instrumentista, kompositora, eta segituan, ja, entzuten duzunean, gogoratuko zaizue pixkat Rihanna agian, baina alternatiboagoa eta ikusten da segituan produkzioan detaile pila bat, melodia oso onak, eta orain bai Ameriketan ikusten den bidea da oso ondo abestu eta gainera oso ondo rapeatu. Eta hau da pixkat horren erakusle jo. Ez que dena daukate gainera, batzutan esatezu, ze hau txona, ze estribia, baina gero, de repente azten dira hor hitzak bata bestean segidan botatzen, eta askotan aipatzen den flow edo estilo berezi edo hori ere, eske dena daukate, eske dira instrumentalista onak, produkzio onak, ondo inguratzen dira, eta gainera gauza bat gutxi ez balitz, 2 edo 3 edo 4 gauza ere izugarri ondo egiteko gai dira, bai, gogoratzen naiz abesti hau bialdu zenean eta ondo definitu bezu. Niretzako badauka mainstreamea delero lehen lerroan entzuten diren abesti puska hoien presentzia sonikoa, argi eta garbi, baino eraberean badauka mainstreamean akaso ikuste ez diren beste detailetxo, gauza arriskatuago edo soinu bereziagoen proposamen bat, eta
guzti horri batzen badiozu, dena horekan jartzen duen produkzio bat, zuk esan dezuna, gatzen zaizu, lehen lerroan edo mainstreamean konsumitu alko litzateken abesti bat, baino ez dakit, berezitasun eta hainbeste maite dugun originalidade horren zantzu pila batekin, ez? Bai, eta ikusiko duzu ere bai segituan, oso errex entzuten den kanta bada, eta gaina segituan flowan sartzen zara, ez? Eta hori, bueno, azken aldian Ameriketan kapazidore gate, ez? Adibidez, Silsonikeke bai hori lortu zuen, hemen bai Silsoniken edo harmonioieke bai gogoratzen hau, Bruno Mars pixkate bai, eta temazo bat. Enaiz oso mainstream kontsumitzailea egia esan, baina entzuten baldin badete kanta hon bat mainstreamean berdin zait esatea gustatzen zaidan edo ez. Aprobetxatuko dugu aurreko abestian kolaboratzea zelako eta orain aipatu dezulako, Silk Sonic taldea Anderson .Paak eta Bruno Mars ezagunek esango nuke, naiz Bruno Mars handiagoa den, egindako, ez dakit, super talde bada, eta gira da, okerrez banago lehen urtean edo duela 2 urte atera zutela An Afternoon edo An Evening with Silk Sonic lehen diska, eta Inigo eta Bioi asko gustatzen zaigun, hemendik gomendatzen dugu ere, izan ere, ez dakit, badukate hola duela markada batzuk atzera eramaten gaituen soinu bat, baino esan dugun bezala. Gaurko elementuekin, gaurko hook eta estribillo ederrekin, gaur egungo irreverentzia punto batekin ere esango nuke letretan eta flowan, eta leheno bezala ematen du denbora makina bat eta iraganeko onena eta gaur egungo onena fusionatzen duen beste talde bat. Silk Sonic, gomendatzen dugu mendik, beraien lehenengo disko osoa makina bat ordu pasa ditugu, horko redobleak entzuten. Inigo. Baina, bueno, guk orain Jane Moa esan dezu ez? Jane Moa artistaren, Janelle Moa artistaren Float abestia entzungo dugu, Inigoren 3. kantu kutxuna. Okay, hear myself. Yeah. No, I'm not the same. No, I'm not the same. No, I'm not the same. No, I'm not. No, I'm not the same. I think I done changed. Yeah. No, I'm not the same, nigga. I think I done changed, nigga. See something not the same, nigga. I used to walk into the room, head down, I don't walk, now I float on my float on this club. They hanging on to that goose down in my cup. Float on my float on this club. I don't step, I don't walk, I don't dance, I just float. I don't dance, I just float. I just float. I'm light as a feather, I'm light as a feather, yeah baby I float. It's hard to look at my resume and not find a reason to toast. She throwing that thing in a circle, making it viral, I might just elope. Say listen lil' mama, you like Shabari, watch while I show you the ropes. I used to let niggas get to me, I used to be my own enemy. Now I done had several epiphanies, over some breakfast at Tiffany's. Had to forgive all my frenemies, they are not who they pretend to be. I had to protect all my energy, I'm feeling much lighter, now I float on my float on this club. They hanging on to that goose down in my cup. Float on my float on this club. I don't step, I don't walk, I don't dance, I just float. I don't dance, I just float. I just float. I'll wear the tire, check out the robe, I'm fresh like a pope. I'm doing my dance on catamarans and you got a coat. I'm counting my blessings, we ain't stressing, just look at this glow. I got that magic, I'm really prepared for whatever, whenever, so who wants to smoke? Came back from the future to take all y'all niggas and take all y'all hoes. They said I was by, yeah baby I'm by a whole nother coast. She stay in the hills, he stay in Atlanta, I pay for them both.
My face card don't come with a limit. I swipe it, I spin it, I swear I be doing the most. Float, float on my float on this float. They hanging on and that goose down in my cup. Float on my float on just float. I don't step, I don't walk, I don't dance, I just float, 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 float. I don't dance, I just float, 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 Aurrera goaz, Inigo, eta azken kantu kutxuna eskatuko dizut, gaurko programa eder eta aberasgarri hau borobiltzeko. Zein izan da laugarren kantu kutxuna eta zergatik ekarri nahi izan diguzu? Alde batetikan, naiz oso elektronika mainstream edo EDM izeneko oso zalea. Ez dakinarentzat barkatu, EDM-ek esan nahi du Electronic Dance Music, dantzagarria den musika elektronikoa, esango nuke. Baina orain jarriko dugun kantaren produktorea, airia egiten oso kanta bereziak eta espektro hortan house musikako kanta berezi bat, bereziak egiten ari da. Produktore hau duela urte asko Inglaterrako chart artistekin kolaboratu eta idatzi izan du kantak idatzi izan ditu. Ellie Goulding, Rita Ora, Ed Sheeran eta horrelako izen potoloak. Eta uste dut COVID garaian hasi zela singleak argitaratzen, eta azken aldian uste dut kriston erreperkusioa eta kriston exitoa izan ari den produktorea dela. Izena ez dugu esan? Izena Fred Again. Fred Again, izena ere kuriosoa, Fred izena aukiko du berak, suposatzen dut, eta Again berriz esan nahi du, Fred berriz. Atzo komentatu genuen justo ez, niri ere atera zait hor nonbait egunero ikusten ditugun sare sozial eta informazio iturrietan izen hau, eta okerrez banago, zakit azken urtean, baina naiz eta tipo ezaguna izan, egin du aurrera pauso bat azken urtean, lehen lerroratze hortan, ez mainstreamean, eta naiz eta esan dezun bezala kolaborazio asko egin, orain ari da pixkat bere izena gehiago ustiatzen, ez? Eta lehen lerroa jartzen bere sorkuntzak. Atzo komentatu zirenean ez, gainera, asko egiten du beraren produkzioetan abiatzen da lagunen audio edo nola esan zenean. Uste dut pandemia garain hasi zenean kantak egiten, pandemian, WhatsAppan asko erabiltzen genuen, eta bidatzen zizkioten lagunak edo ezagunak audioak. Eta audio horiek sartu ditu edo intro bezala edo kantan erdian edo kantaren parte bezala. Eta hori da, pixkat desberdina ere, Baina ikusten da, kriston produkzioa, kriston kreatibitatea dakan pertsona dela eta oso elegante ginen. Naiz eta mainstream mundura jo, baina oso ondo egindako kantak direla. Ikusi nun bideo batan ere, deigarria egin zitzaidan, usteet badaukala nahiko habilidade padarekin. Esan nahi dut, elektronikan gauz asko, ez dakinarentzat, badagor diferentzia txiki bat, etxean gauzak egin eta gero nasten dituztenak live edo zuzenean, baina gero ere jende askok egiten du alako pad ezberdinekin eta botoi ezberdinekin zuzenean joko hori, eta ikusi nun bideoren bat, Fred hau alako ez dakit 16 botoieko pad batean eta behatzekin izugarrizko habilidadea erakusten ez dela ere beti ematen, elektronika sortzen duten guztiak etxean, ez dira gero igual zuzenean ainabiak, edo esan edo, baina ez di joaztela bi elementuak eskutik helduta, eta deigarria egin zitzaidan bere kasuan ikusten zela zuzenean izugarrizko jarrera aukitzeaz gain, izugarrizko gaitasuna ere bazuela egurrean aritzeko. Berez uste dut bera hasieran idazle konpositzaia zen, pope munduan, baina uste jotzen duela instrumentu guztiak. Bateria, gitarra, sintea, dena. Orduan
hor ikusten da, gero ere bai, ze habilidadea dakan, gero orain, pintxatzen dundian, ikusik, ingo ditu liveak eta horrela, eta orduan, kristoen kapazitatea, patakin jolasteko, edo sintiakin, eta segurazki kantatu ere kantatzen du, eta, karak bat, ez? Bueno, beti izaten duguna, ez dakitzeatik kanpokoak beti ematen dute diala gu baino hobeagoak, hemen dana dia multi-instrumentalista, produktore, abeslari eta dantzari, fin, esango dugu, ziurrenik Ingalaterran edo estatututan jaio izan bagina Inigo hemen parean daukagun balda hori Grammys beteta egongo litzakela akaso. Agian. Agian ez, hori ere ala da. Baina, bueno, bitartean, eta zuri eskernik ere ala egiten dut, bitartean belarriak zabalduta jarraituko dugu, musikak eskaintzeko dakan guzti hori xurgatzeko, eta eskerrik asko zuri, gaur hona etortzeko tartea hartzeagatik, eta esan bezala, Fred Again artista ingelesaren Delilah Put Me Out of This, Delilah atera nazazu hemendik edo gauza hontatik abestiarekin esango dizugu agur, hurrengo astera arte. Hementxe dakazue Fred Again, eta ondo segi. But when I just got here, I was just a bit like, I don't want to be here anymore. Pull me out of this. Pull me out of this. Pull me out of this. Music's getting faster. Touch me. Oh my God. Talk to me. I knew we were gonna dance, but we danced so hard. Touch me. Holy shit. Talk to me. You know how to calm me down. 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 Pull me out of this.
40 minutu rock. 3 urteko etenaldiaren ondoren, naiz eta 40 minutu rock taupada bakarrean elkar batu gara berriro euskal preso eta senidekin elkartasunez sortutako ekimen erraldoi honetarako. Dagoeneko sarrera guztiak agortuta daude. Jaialdirako sarrera erosi duen orok, naizen gazte arpidetza jasoko du opari hilabetez. Horretarako landako gunean QR kodeak egongo dira jaialdiaren egunean bertan. Naiz irratiak saio eta despliege berezia egingo du otsailaren 25ean Durangotik, eta landakon bildutako giroari buruzko bideoak, kronikak eta argazkiak ere ikusgai izango dira naizen. Bagatoz, badatoz, azkena izan dadila. Berrogei minutu rock. Naiz irratia. Arratsaldeko 5:00 13 segundu besterik ez, eta gu bagoaz pixkana naiz irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, antxe dugu, Egoi Belategi lankide. Egoi, arratsaldeon. Baita zuei ere, zer modu zaudete, otsailaren 22 dugu soldata arrakararen gainean fokua jartzeko nazioarteko eguna hain zuzen ere, eta horren arira datu argigarria jakinarazi du gaurkoan emakundek. Gizonek emakumek baino 6.000 euro gehiago irabazen duten urtero. Tira emakumeek egiten dituzten lanei balio txikiagoa ematen zaiela salatu du gurean Lab sindikatuko Maili Isasik. Emakumeok egiten ditugun lanak debaluatuta daudela, balio gutxiago ematen zaiela, lan berdina egiteagatik, ez? Emakumeok egiten ditugun lanei. Lan arrotik jarraitu, zentzule esango dugu baita ere tamalez, behargin bat hildela lan istripuz gaurkoan Arrigorriagako Txako industria eguneko lantoki batean. Dirudienez, astearte eguerdian eman zen istripua eta gaurkoan zendu da behargina Gurutzetako ospitalean. Bularrean jaso zuen kolpea eta horren ondorioz eraman zuten ospitalera, Geuria tokiko edabideak jaso duenez, hildako langileak 51 urte zituen eta 22 zeramatzan enpresa horretan lanean. Aurten Euskal Herrian lan istripuz hil den 7. langilea da, elak ohar baten bidez gogorarazi duenez. Eta honekin batera baitere gogoraraztea Amurrioko Pine enpresa batzordeak jakitera eman duela, eren egun astelenean instalazio eta montaia horretako 2 langilek istripu bat izan zutela, eta horietako bat oso larri eraman behar izan zutela, kasu honetan ere, Gurutzetako ospitaleko erredura handien unitatera. Amaitzeko informazio praktikoa beti bezala entzule, lehenxeago esan dizuegu Antzuolan istripu bat izan dela eta horren ondorioz. Gipuzkoa 6 bat errepidea itxi behar izan dutela, herri bat zabaldu dute duela 30 minutu, eta duela 2 minutu eskaz jakinarazi du trafiko zuzendaritzak 2 erreiak zabalik daudela puntu horretan, Gipuzkoa 6 bat errepidean, eta gutxitu zoazela bertan sortutako autopilaketak. Hauxe dena momentuz, arratsaldeko 5 eta minutu bat dugula, arratsaldeko 6 gu izango gara bueltan informazio gehiagorekin, eta bitartean badakizuen gozatu bigarren kafeaz. Aio! Eskerrik asko Egoi Belategi, gu aurrera goaz, 5 eta 2 minutu oraintxe, hementxe bigarren kafean. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Elkarbizitzaren bidean oraindik pausoak eman behar dira, gauza asko falta dira oraindik egin behar direnak, alde batetik arlo etikoari dagozkionak eta egindako milaren errekonozimenduari dagozkionak kasu batzuetan, biktima guztien errekonozimenduari dagozkionak bestetan, eta baita espetxe politikan. Espetxe politikaren azken helburuaren inguruko eztabaida ere ezinbestekoa iruditzen zait. Berez edo formalki espetxe politikaren azken helburua birgizarteratzea delako, baina ikusten ditugun zenbait neurriekin, badirudi azken helburu hori ez dela birgizarteratzea, baizik eta mendekua
esango nuke, edo behintzat zigorra. Presoen eskubideak betetzen ez dira, gradu progresiorik ez badago, nola lortuko da birgizarteratze hori. Lehen oso erraza zen mezua, esan eta erraza ulerkorra zen, dispersioaren kontrako manifestazioa ziren, jende guztiak ulertzen zuen presoak Euskal Herritik kanpora zeudela eta logikoa zela Euskal Herrian bizitzea. Eta orain mezua beste bat izatera joan beharko du. Eta oso argi azaldu beharko da zer den eskatzen ari dena zeiti bezala, egia da batzuek, segur asko, desitxuratu nahiko dutela gertatzen den ura, ez? Esan nahi dut oso importantea da hori mahai gainean jartzea, badagoelako bestela, arrisku bat jendeak ulertu dezan hemen impunitatea hitz egiten ari dela. Eta 30 urtek kartzelan pasa dituen pertsona baten kasuan impunitate gutxi dago. Edo autobus bat erretzeagatik 17 urteko kondena jarri eta erdia bete duen pertsonaten kasuan impunitate gutxi dago. Eta uste hori oso ondo azaldu behar dela jendeak uler dezan zehazki zer den eskatzen ari dena. Eta ez dadin horrelako desitxuratze bat eman eskatzen ari den horretan. Uste dudalako eskatzen ari den hori gaur egun ere gizartearen gehiengo batek babestuko duela. Julen Mendoza eta Nago Alba, Naiz irratiko analisi mailetan. Informazioaren aria, egunero goizeko 7:00 10:00. Keep calm and bigarren kafea. 5 minutu puntuan bagoaz Bangladeshera, hango giroan kokatzera behintzat. Bengalera Pakistango hizkuntza ofizialetako bat zela aitortzeko mugimendu historikoa ospatzeko, otsailaren 21 ezarri zen hizkuntza mugimenduaren eguna Bangladeshen. Mugimenduak 1957tik 52 iraun zuen, eta inflexio puntua izan zen Bangladesko historian. Paper garrantzitsua izan baitzuen herrialdearen balizko independentzian 1971 urtean. 1947ko Indiako banaketaren ondorioz, egun Bangladesh eta Pakistan diren mendebaldeko Pakistan eta ekialdeko Pakistan sortu ziren. Ekialdeak biztanleriaren 2 inguru zituen arren, mendebaldeko eliteak zuen botere osoa, eta urdua ezarri zuen hizkuntza ofizial bakartzat. Ura bakarrik erabiziteken medioetan eta hezkuntzan. Bengalera onartutako ikasgaien zerrendatik ezabatu zuten eta diru paperetik eta zigiluetatik kendu zituzten bengalerazko idatziak. Aurkaritza eta protestak berehala piztu ziren. Dakako ikasle talde handi batek Abdul Kashemen gidaritzapean manifestazioak eta mitinak antolatu zituen bengaleraren ofizialtasuna aldarrikatzeko. Ekialdeko bengaleko herria identitate nazional bereizi bat ezartzera bultzatu zuen mugimendu linguistikoak, Pakistanen gainerakotik bereizia. Mugimenduak 1952an hartu zuen indar berezia. Urte horretako otsailaren 21 goizeko 9 aldera unibertsitateko ikasleek protesta baketsu bat antolatu zuten urdua Pakistango hizkuntza ofizial bakarra izatearen erabakiaren aurka. Baina poliziak kampusa inguratu zuen eta 11:04 aldera, poliziak osatutako lerroa hausten saiatzean hauek gas negar eragilea erabili zuten eta nahaste horretan ikasleei tiroka hasi ziren. Gaur egun mugimenduaren martirtzat hartzen diren Abdul Salam, Rafik Udin Ahmed, Abdul Barkat eta Abdul Jabbar erailtzituzten beste hainbaten artean. Gertakariak, protestak eta istiluak piztu zituen ekialdeko Pakistan osoan. Eta azkenean 1956 urteko otsailaren 29an bengalera Pakistango hizkuntza ofizialetako bat zela onartu zuten. Egun hortatik aurrera honakoa irakur zitekeen konstituzioan. Urdua eta bengalera
izango dira Pakistango estatu hizkuntzak. Bengalako hizkuntza mugimendua etzen soilik hizkuntza eskubideen aldeko borroka izan, baita autonomia kultural eta politikoaren aldeko mugimendua ere. Herriak zapalkuntzaren eta diskriminazioaren aurka duen erresistentziaren simboloa zen, eta Bengalar herriaren nortasun eta kultura berezia aitortzeko deia. Hizkuntza mugimenduaren eguna ospatzen da gaur Bangladesen, gogo eta suhartasun handiz. Eguna hainbat kulturekitaldik markatzen dute, besteak beste hizkuntzak eta kulturak gizartean duten garrantziari buruzko prozesioak, mintegiak eta eztabaidak antolatzen dira. Horrez gain, mugimendu linguistikoaren izenean hildakoei omenaldia egiten zaie, eta herriaren ondare kultural aberatsa aldarrikatzen da. Bengalera Bangladesh herrialdeko nortasun kulturalaren zati bat da, eta hizkuntza ofizialtzat hartzean mugarri garrantzitsua izan zen herrialdearen historian. Independentziaren eta autodeterminazioaren aldeko borroka zabalaren katalizatzailea izan zen, 1971ko Bangladesen jaiotzarekin amaitu zen borroka bat. Gaur egun, Bengalera munduan hiztun gehien dituen hizkuntzetako bada, 250 milioi hiztun baino gehiagorekin. Bangladesko hizkuntza ofiziala da eta Indiako mendebaldeko Bengala estatuan eta Assam eta Tripura eskualdetan ere hitz egiten da. Bengalako hizkuntza mugimenduaren ondarea garrantzitsua da gaur egun ere. Kultur eta hizkuntza aniztasunaren garrantzia eta komunitate guztien identitatea eta eskubideak errespetatzeko beharra gogorarazten baitizkigu. Demokraziaren eta giza eskubideen aldeko borrokaren simbolo indartsua da, eta munduko 10 hizkuntza guztien defentsan eragin handia izan duen ekimena da. Izan ere, gertakari hauen eraginez, UNESCOk nazioarteko 10 hizkuntzaren eguna ezarri zuen 1989 urteko otsailaren 21. Urtero ospatzen da 2000 urteaz geroztik hizkuntza eta kultura aniztasuna eta mundu osoan eleaniztasuna sustatzeko helburuarekin. 10 hizkuntzen garrantzia funtsezkoa da pertsonen eta herrien nortasun individuala eta kolektiboa eraikitzeko, komunikatzeko, pentsamendu eta sentimenduak adierazteko, eta ezagutzak eta balioak transmititzeko bitartekariak dira 10 hizkuntzak. Gainera herrien kultura ondarearen funtsezko zati dira, eta berebiziko garrantzia dute memoria kolektibo eta kultura tradizioen zaintzan eta transmisioan. Bengaleraren historioak amaiera gozoa izan badu ere, desagertzeko arriskuan dauden hizkuntza ugari daude munduan, globalizazioaren eta hizkuntza menderatzaileen geroz eta eragin handiagoaren ondorioz. UNESCOren arabera munduan hitz egiten diren 6.000-7.000 hizkuntzen erdia mendea amaitu aurretik galdu daitezke. 2 astez behin bat desagertuko litzateke estimazio hauen arabera. Komunitate indigena eta gutxiengo etniko askorentzat 10 hizkuntzen sustapena eta babesa etengabeko borroka da. Kasu askotan hizkuntza horiek baztertuak eta diskriminatuak izan dira luzaroan, eta hizkuntza horiek hitz egiten dituzten pertsonak estigmatizatu egin dira, euren kultura eta hizkuntza eskubideak kenduta. Testu inguru horretan, 10 hizkuntzaren nazioarteko egunak are garrantzia handiago hartzen du. Hizkuntza aniztasunaren sustapenean aurrera pausoak eman diren arren, oraindik ere komunitate asko ari dira 10 hizkuntzak babesteko eta aitortzeko borrokan. Egun honek munduko hizkuntza guztiak babestu eta balioesteko beharra gogorarazen digu, eta kultura eta hizkuntza aniztasuna zaindu eta sustatzeko elkarrekin lan egiteko beharra. Ahalegin bateratu baten bidez, baino ezin dugu bermatu 10 hizkuntza guztiak babestuak eta sustatuak izatea, eta hizkuntza horiek hitz egiten dituzten komunitateek gizartean eta garapen iraunkorrean erabateko partaidetza izan dezaten.
Arratsaldeko 5:13 minutu ditugu, Idoia Dabil Ozkodun agurtu behar dugu. Eskerrik asko reportajeagatik, Idoia. Ez horregatik. Eskerrik asko gaur gurekin izateagatik, Laister arte eta aurrera egingo du. Aio. Eta bitartean, Laister giro musikalean murgilduko garen ez berriro, hemen txentzuten ari garena, eta azken minutuetan entzun duguna, Ravi Shankar, musikari erraldoia, sitar jotzailea, Beatleen oso laguna, George Harrisonen oso laguna izan zen, arke ekoitzi zuen, haren disko baino gehiago, eta Bangladesko herriaren eskubideen alde ere egin zuten kontzertu erraldoi bat. Bertan gainera, bai Ringo Starr eta John Lennon bera ere, aritu ziren, eta tira, nahiko ezaguna izan zen Europa osoan sitar jotzaile bezala eta jende askorekin egin ditu. Kolaborazioak azken urteotan. Entzuten ari nintzera inigo, gogoratu naiz lehengoen ere interneten beti bezala arakatzen ari nintzen bitartean. Topatu nuen webgune bat, zeinak munduko mapa bat erakusten zuen, eta naizenuen herrialdearen gainean klikatuta, hamarkadaz antolatuta, halako playlist bat sortzen zizun, ez dakit, inspirazioa lortzeko edo artistak ezagutzeko, esan nahi dut, Indian klikatu ezkero, baduela 100 urtetatik ona, hamarkada bakoitzean egon diren artista ezagunenak playlist batean, eta oso herramienta ederra irutu zitzaidan zen, entzuten ari garen hau bezala munduak soinua asko eskaini ditu eta ditu eskaintzeko, baina askotan gure lurraldetik urrun dauden beste lurralde horietan ez gerain jakitunak, eta oso herramienta ederra irutu zitzaidan, gainera oso ondo antolatuta, mapa baten gainean munduko soinuak hamarkadetan bereiztuta bilatzeko. Urrengo astean esango dizutze webgunez, baina uste radio o askorekin zela, baina gogoa duenak arakatuko Googleen nik egin nuen bezala. Eta arakatzen jarrita Googleen nik zera, jakin nahi nuen duela zenbat urte hiltzen, Ravi Shankar, eta ikusi dut 2012an hiltzela, baina enekiena zen Nora Jones Ravi Shankarren alaba zela. What? Bai, Sue Jones ekoizlearekin izandako alaba, eta ondoren beste jatorri indiarreko Sukan Jarrahanekin bestala bat izan zuen, Anushka Shankar, baina bai, Nora Jones enekienik hau, ze gauzak. Bai. Irakurri zuzuk ere mezua? Ez, harin zen broma txar bat pentsatzen Indiana Jonesen alaba zela uste nuela, baina Wow, ze txarra. Bai. Baina, bastante txarra, Bai, baina ben mikroa irekita ukitzaren altu pentsatzea ere garestia ateratzen da badakizu. Aizu, hemendik zera bota diate. Kaixo, aupa inigiren bestondo aurpegia. Bestondo aurpegian nik? Ez da gizergatik diozun. Ez que dap ibilizea aste buruan. Dap puten ibilizea. Arkakuxo zudondo? Bai, poste naiz, Edo gezurra bada, ez ezkoa bada, txak! Tu zorrela, hautatu bibea, badago aldea, erori edo estela. Laztu eta dap, elkarriekin dap, airean goa, zuk nirekin dap. Hemen txegoaz aurrera horrengo minutuak egingo ditugu Janos Lesterrekin, ez gaitzala loak harrapatu lanetik dap, eta segituan beste estilo batean, euskal musikan jarraituko dugu, baina taldearen eskutik gartxot, eta esan, aipatu genuen ez, baiagoan diskoa aterazenean, ze diskotzarra genuen eskuartean, eta gaur izango dugu gurekin, Gontzalo. Bai, zorionez ohikoak ez diren instrumentala diren abestiak eta paisaiak lantzen dituzte, baina ze ederra den talde puskak ezagutzea, eta esango nuke are gehiago atzean ere izugarrizko jende ona dagonean.
badakigu gaurkoa halako kasua dela eta berezia zinez, bai. Elkarrekin dap-dap, airean goa. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Laztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goa. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Bidea hasi da, zulotik argira, batera goaz. Gorruntza begira, eutsi eta tira, erori bestela. Laztu eta dap-dap, elkarrekin dap-dap, airean goaz. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Gara urtekaria 2022. Sorioneku, geroari mintzo zaion, iraganeko ikurra. Urteko gertaerarik garrantzitsuenak, urte asaldatu bateko grafikoak, datuak, kronikak eta irudiak, euskaraz eta gazteleraz, 216 orrialde oparo irudiztatuta. Asteburu honetan, kioskoetan, Gara urtekaria 2022. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hitz egiteko gogorik ematen, baina zerbait kontatu beharko diguzu Artxot. Bai, duela aste batzuk hoi disko puska bota zenidan Inigo, gaurko taldea, ona ekartzeko ideia plazaratu nizunean. Azkoitiko ro taldearen inguruan ari gara, eta bere azken diskoa izango du izgai gaur, eta beste gauza askore bai, 8 kantuk osatzen duten
baiagoan lan berria zuzen ere. Nik, pertsonalki 2018 inguruan okerrez banago, ezagutu nituen Ro osatzen duten Gorka Alkalde, Josu Sobiaga, Inigo González, Mikel Iraeta eta Iker Amenabar, eta garai haietan taldea astapenetan zebilen edo sentsazio hori ukinuenik urte bete beranduago, hain zuzen ere 2008an Mimos sortutako 5 kantu osatzen zuten Atalase lehen lanean biltzeko bidean edo ari ziren. Geroztik urteak pasa dira, kantuak ere bai, kontzertuak ere bai, eta ziurrenik bizipen ugari ere bai, eta gaurkoan gurekin dugu Gontxal, Kaixo Gontxal, beste taldekide guztien ordezkaritu da, kat Gontxal. Beste taldekide guztien ordezkari, eta lehenik eta behin betikoa, eskerrik asko gonbita ordaintzatik, Gontxalo, eta... Ordaintzatik, Gonbita ordaintzatik izan dut. Hori izan dik. Bale, nik enekin gara, hau bukatu ostean, garagardoa, azko txarraren poltsigura hartuko genuela, ondo da. Ona konbidatzatik gene... Bai, azpiat, inauteria bugatu berri ditugu, eta zera, orain parrandarako asti eta gogaunderik ez. Baina, garagardoa hartu hartuko dugu, lasai. Kabula letxe, zer da nola irristitea. Gontxalo, eskerrik asko gonbita onartzeagatik eta ordaintzagatik ere bai, eta ongi etorri bigarren kafera. Zemuz bizigea. Ondo? Eskerrik asko, Bartxot. Bai, ondo bizinauk, ze izango zau da. Gaur ordezkari lan egitea toka zaizu ezta? Hori dek, beste anak zoz ezaugean etxeko, eta bakarrik etorrenak, baina bueno, solo ante el peligro ezatean bezala, hemen txemon. Beldurri txura ikararria okakik. Bueno, ondo tratatzen azten bilertin dana ondo jungok. Bueno, hasiko naiz hemen prestatu ditudan galderekin. Hor, gaur pixkat elkarrizketa sasi prestatzen ari nintzela, elkarrizketa batzuk irakurri ditut hor, sarean. Eta lehenik eta behin, baiagoan disko berri honen inguruan galdetzean, aurrezko diskoa, baino landuagoa dela irakurri dut hor nonbait. Zer da disko landuago bat, esplikatu idazu hori? Esango genuke nik hartzetan horrei idatzi debenan araberan jarriko nuke Lupi Baiuel daola bai gitarra aldetiken leheno baino melodi gexo. Lehenengo diskun baino melodi desentez gexo. Harmonia aldetiken igual ez da olako lanketi inde, baina bai melodi aldetiken eta gero bai testura aldetiken, soinue, doinue, eta alkate da gexena konpozaduna disko hau ise uneko unin, eta bai hor itxialdi xeneko izula denbora desente, eta hortaxe sartu zen, disko barri bat konpozatzea, eta denbora mordu dugu genuen, hobeak eukizun bat, eta ustet horreatik daula bai gitarra aldetiken askoz konpozizio landu hogue. Claro, zenik orain kronologikoki pixkat galduta nago, baino pandemia baino lehenagokoa da Atalase, eta pandemiaren, ostean noski, baino hor nonbait ez da. Oain ez naiz goatzen, eta eskerrak naizen goatzen, Baina gu ezagutu ginen... Parranda asko tartin da. Gu pre-pandemia ezagutu ginen, eta hor lanean ari zineten Atalase sortzen, eta gero, ez dakite aurkezteko aukera izan zenuten pandemia horretik, ez da? Gu Atalase eta genuen martxun amarrin, eta ustet hortxe izan zala itxiera, justu, azte berdinin ustet izan zala aurkezpen xume batzuk gainal izan ginen demora aurra zikun egin, da irikitzen zikusten egin, baina bai, gu izan geha pandemian disku bat azun grupo osetako. Bueno, asko izan zian, Horretik, osetako bat. Eta hau da, post-pandemia, baina bai pandemian ja Gorka behaz izala konposatzen. Bueno, hor aipatu duzu Gorkaren lanitzela, harmonia aipatu duzu oso interesgarria, gitarra lanketa handiagoak, elkarrizketa batan ere muturrerago hitza hemen neukan azpimarratuta. Muturrerago eraman dituzuela elementuak edo musika irakurri dudan horretan ere, horrekin zesan nahi duzu lanketaz ari zea, da lanketari eskaini zaion denboraz, edo beste mutur batzuk ere bai, harmonia eta gitarraz aparte? Muturreaino esate deunin, dala, uste hori beste elkarrizketa baten esan genula, Bai, gaur egon naiz nola, elkarrizketak irakurtzen, pixkatze ertz eta harakatu, eta bai, investigazioan. Bai, Sherlocken aia. Hoi da, Sherlock Holmes. Muturreaino esate deunin, nik uste, dala, gu beti enezuna sentimentuk eta zentzazisuek
esplorau musikin bitartez, bai? Eta beti ezate gure diskoa hitzeu nahi beti izan bekisik itxi, eta bidei hau pixkete, ez? Eta leheno igual atalatzen gertatzeguna bai zaudela hor emozio batzuk transmititzek inuzela musikin bitartez, baina ingo hontan nik garbixo ikustet sentimento, emozio hoxek muturraino jundila. Hau da, garai hor, konpozauzan garai horrek bultzauzun nik ustet gorka, tristeza honin oso pasarte tristik etea, eta amorru zagunin amorru transmititzea, eta garai hortan, hasi izan, neska batekin, da zera nik uste hori tarti neongoa tarte hori. Kontestua, ez da? Kontestu horrek nik uste emantzitula, hori. Beak espresatzen izunak gitarrakin, pianukin, muturrera gogo ematia. Hor, gustatu zait, Gontzalo, begiak iztearen asunto aipatu ezunean, aurrera galdetzeko prestatutan ekan, baina oraintxe botako dizut. Esan daiteke, edo nik ala sentitzen dut behintzat, roba dela talde bat, zuzenekoan ez ezik, diskoa entzutan ere bai, eskatzen diola, ez, entzuleari kontemplazio konstiente bat, esango nuke, nahiz begiak itxita izan, eta oso ederra irutzen zaizen, entzuleari kontemplazio eta komila artean, ez dakit ez? Esfortzu txiki hori eskatzen dion musika gaur egun ere ez da inoikoa zen bere halakotasunan bizigera eta hemen off recordera aipatzen genuen ez? Hainbeste gustatzen zaizkigun ez dakite, Super Bowl, bideoklip eta informazio ugolde horren baitan oso azkar eta pentsatu gabe kontsumitzera bideratu gaitu gaur egungo musikak orokortzen nahi naiz, nola ez? Eta honek eskatzen du ez dakit, entzulearen partetik zati aktibo bat, ez? Nola ikusten duzu zuk hori? Alde batetik garbi dago disku entzuteunak bi entzunaldi mota emalek ez eskola diskuei, dala fondun jarri eta etxin gauzak etxeko, laneako, eta fondun dagoen musika laguntzeko musika bat zela izan lekela, besta aldetik entzunaldi aktibo, entzumen aktiboe, hor behisek itxi eta bidai hau gurekin, noa emate zaitun, zer egun daukezunek kanto bakoitzek desberdin ezan lehik izu, eta gero beste ikuspuntu da zuzenekotan gertatzena. Zuzenekotan bai zailtasunek dazkeula, jendiek gure gu atenditzeko. Hor, ikustenik, dao otxute beti guk kara bezala irik ez daukeu, oso garbi jendiek beti batema topatzeula, ez denatuko gainen, da gu gaude hor, geuri eken, ez du ezaten nahi poste bezala otekan egen, baina guk ez daukeu frontman nahi irudi hori, eta bai jendik hori berraz sentitzeula, baina ez da olako otxute, igual olako formato batea. Ez oikuke, lehen esan dena, oiku bihurtu da, azkarra, zuzena, aurreko elkarrizketa batin ez da zuen zuek beste bideo batetik zuzte, kontrakorriente esate zuen, ez? Dana die abesti motzak, zuek luzik egin zute, jendik abestu egin, estribillo, ez? Zuek ez dago izta olako, CA, hori, formato hori, eta gu justu egin da, progresibo, askotan, progresio horri segiu, eta horretik entzumen aktibu eskatzeu. Zuzenekotan entzumen aktibu eskatzeu, baina zuzeneko aktibu aktiboki entzuteun entzule hori kontzertuan honana geho ondoren etortzaku eta esan etxegu. Zartu inaiz da, ze ondo pasaetan. Bidai hartzea lortzen duen horrek benetan destino ehar eta iristeko aukera dakalako, ez da? Hori da. Nei adibidez, etxean entzuterako aukera horien artean, ustut badela bat, pixkat beste modu batera ulertzen dugulako, ez? Meditazioa eta meditaziorako musikak badirudi beti, ez da, Tailandiar giro relajatu horretan behar duela, niri ikaragarri inspirazionala egiten zait meditatzeko. Egia da, ze meditazio espazioetara eta ze lekutara eramango zaituen ere hori musikaren baitan dagoela, baina nik azken disko hau etxean jarri eta begiek itxi eta beste leku batzutara eramaten utze horretan, uste dut badagoela esperientzia meditatibo bat, naiz eta ez den, ez dakit, meditazioa ohiko moduan ulertzen dugun bezala, baina oso
oso sakonera bidaiatzeko aukera ematen duela iruditzen zait. Bai, guztiz ados gainera, aipatu nahiko nuke, eta hurrengo galdera ere hau zen, musika instrumentala, ez? Erabiltzen da azkenean talde askoren, hotxik ez duten taldeen joera hau definitzeko, baina musika instrumentalaren baitan ere izugarrizko estilo anistasuna dago. Egia da, eta hau nere iritzi bada, baina, Euskal Herri mailan igual arrotza dela, ez? Askorentzate musika instrumentala nazio artean duen joerarekin alderatuta, hemen ere baditu Roz gain, beste 1000 adibide, baina esango nuke badela musika ez dakit enfokatzeko aldaera berezi bat, ez? Aipatu dugu kontemplazioa, aipatu ditu begizte horiek, baina nik badakizu ere beste musikale moten zarela, nola ez? Ze erakargarritasun ikusten dizkio zuzuke adibidez espresio aldetik musika instrumentalari? Hau da, ez dago ahotxik, baino asko dago esateko. Asko dago esateko, eta elementu asko dago ez dakit, ez nuke komparatiba zeken bat egin nahi, ez? Baina, bai, zer ikusten dio zuzuk musika instrumentalari? Nik leno ikusietan, leno inigoak esan du bezala A, B, A, C, A engo deu eta ben bukauko deu eta gero outro bat engo deu. Horrekin lotute da gero baldima dago ahotz bat, por supuesto, kriston ahotza duela gaur egunin, gazte gaina. Eskerrik asko, Gontxo. Gazte izan diat. Barkatu. Iaiz gaztia, baina gaztia sekaz, gartxot. Ita zaidek orduan nio. Oidek. Bai emate, hoxek bai adibidez emate bela leku askotan maneko bela, zea hotz registru dauzke kristonak. Baina bai ondala oinarte Euskal Herritxean nia nire berroira nu, eta nik ezautu eta musika Euskal Herritxean izen da, punk oi eta rock and rolla. Lehenu nik egin un rock and rolleko talde bat, eta bazan pixket hori ez, A, B, C, A, da registro baten barrun sartu behar, da hortik ertenezko eta rock and rolla izati, da orduan, entzulio, kontzertu da torrena nire taldi guztar rock and rolleko igual. Bai. Nik uste musika instrumentalak emate izuna, dala, nahez zunen, dana inlegezula. Dana libre da. Azkatasun hortan ibiltzie batxe kristona erra da. Baina bai, entzulin aldetiken lan bat eskatzeula. Ezoiko leku batzuta emango zaitu, behantzako arrotzak izan legena, da arrotza dinenin, bazkotan gexo kostatzei etragatzea. Claro, gu ere ohituta gaudelako, ez bakarik abestien ABC hori, baizik eta estrukturazioare gauza guztitan dago, zuzenekoetan, aipatzen genituen inputetan, ez dakite bideoklipetan, argazkietan, hau da, ohitura eta estruktura oiko edo normalak leku guztitan daude. Eta ingurura asko begiratzea, ez? Bideoklipetan bertan ere gaur egun Euskal Herrian ze bideoklip egiten den eta zeri begira dagoen bideoklip hori ere nik uste dut badagoela nahiko agerian, ez? Eta berdin konposatzera orduan, eta beti berdin ez dakit proposamen sonikoa, gartxoti gustatzen zaian bezala esateko modu horrekin, ez? Ze sonido den oraintxe garaikide, nik egin nahi dudan estilo horretan, ez? Eta, mundu instrumentalean referentzia batzuk, baina ez dakit pop rockean beste batzuk, eta gaur egun musika urbanoa egin nahi duenak ere baditu beste batzuk, eta uste dut hor nahi gabere badagoela, etengabe begira egoteko, ez, eta egituratzeko joera bat gurean, ez da egitona edo txarra den, baina... Ala da. Ala da, baina, ez da eskertzen da, eta ados nago nire Gontzalorekin, eta zuk esan dezunarekin ere bai, ez da kanpora begiratu eta barrura begiratzen duten hoien arteko ezberdintasuna ez da beti nabari, baina nabari danean, eta nik uste kasu honetan argi dagoela, musikak asko irabazten du, eta mezuak ere bai, naiz kasu honetan hitzik ez egon, ez? Ederra. Aizu Gontzalo, hemen entzuten ari atzean abestiren bat, baina igoko deu volumen pixkat, ez? O beste bat jarriko dugu inigo, azken diskoko ez dakite... Laki asko gustatzen zait, ondo irutze bat zaizu gartxot. Edo bestela, Gontzalo berak aukeratzea, hori ere beste aukera bada. Guri asko aipatzegu apaka. Baina, norma laki jarri. Laki dek, berez, fondu noleke musika ederrosetako badek. Laki egin egingo dugu horre.
Bueno, hemen entzuten ari gean bateria, esango nuke elektroniko honen arira, oktapade edo alako zerbait izango da. Hori ere galtu nahi nizuen, zen gaurko informazio bilaketan ere elemento elektronikoen inguruan galdetu zizuela hartu naiz, eta kasu honetan, bigarren diskonetan protagonismo handiago dutela, ez? Hor, bueno, hain garrantzitsuak diren elementuen aukeraketa prozesua lokalean nola bizi da, edo leheno aipatu dezu, ez? Bueno, talde honetan normalean Gorkak duela, ez dakit nola esan, konposatzeko edo abia puntuak ez planteatzeko joera hori, baino gero aipatu dezu aurrekor ere asambladan erabakiak hartzen direla taldean beste gauzetan, eta jakin nahiko nuke konposizioan ere bai elementuen aukeraketan nola izan den prozesu hori. Komposizioen aldetiken bai atalazetik ona aldaketa ni haundixi usteat ondala, bai normalin beti Gorka ekarri zen dituela ideak, atalazeko prozesu, sortzeko prozesu hortan, idea hoxe bai irikixe hauek ziela, eta danok gexo hartzen nola parte, adibidez, gitarra bazartzako orduan, eta soinu aldetik bai, ongontan prozesu itxixo izen da, batipat, denboraz, grabazio estudioa zartzeko denboraz nahiko larrik ebiltzelako, eta entzunolako grabazio bat Gorkak beak estudizun, geure estudio propizun, mata esen bertan, daukeun lokalin estudio daukeu. Demo moduko bat. Bai, demo moduko entzun, eta bai hortiken ja abiatzen junginela, bai ja soinuek hobetzen, da horrela gauzak. Konbozak eta aldetiken, isean itxik ezeon, gero bai ondila gauza batzu behar ezatzen, hemen olako idea bazaukani, baina euk ikusi eta olako gauzak, baina bai iseaneko itxit ezabela. Soinun aldetiken, hor bai Gorka oso zabala ala. Behar ezatzen, bai nik ola ingo nikek, baina bueno, bai ikusi, zer ratatzen, zestixogan atatzen, grabeak eso zartu, dilik eso zartu, grabeak eso zartu. Eta elektronik aldetiken, bai behar idea batzuk, Gorkak elektronik ez du manejatzen. Ira eta el chef. Eta arek esatizkon, beak kantau etxe zizkon, edo gitarrikin jotze zizkon, eta bea gutxi gora ira eta idea horrekin jutezan etxea, eta gero ira eta beak etxezun, beak altzuna, danoi guztako zikuna, eta gero behan parte batzu zartu, eta bai hor adibidez kanto hortan, lakin dauzke zartute, bateri elektronikoak zartute. Eta ziren bestera batea zan, gero Gorkari etziko normezte gustatzen, da hor erdibitxe arteko batea euzin bixen hartin, da gu gezateko, nahi daun bezala la hostia zonatzezik. Da gero hor zio bukaeran, jau egin deuzte, baina zio piano bat, dala brutala. Eta bai, hori, bai, soinuek ira eta gero beti hobetzen gute. Zetek tipo bat oso dinamikoana. Orduan, diskuna hitzekena, ni adibidez, diskoago gitarra grabatzeiat, eta direktoa guten eta ise antzeko ingo jat, eguneko larota marrin. Soinu aldako zobatiko, ira eta gotxi bera desestrukturatzei, restrukturatzei, eta bai jartzeula, bai, ongontan iguel zaio ez aukek, baino indik alarea, atalazen gexo etxezian lagundu, koltsoieken, atzetiken soinu zartu, eta orduan errexo zeukan moldatzeko, baina hau aldako jat, eta beste aldako jat, oingontan protagonismo gexo zeukek, bai? Eta orduan zaio bezaukek aldatzeko, zentzulie zuzenekun gexo antzemangoik, baina haide gauzak aldatzen da, beti jutek hobetzea. Bai, hortan etik. Atala zeipatu eta pixkatatzera begira jarriko gara?
mikroak irekitzera ninduan, baina hemen ez dago atxedenerako astirik kantatze gogoa sartzeke, igual gartxotek. Bea, gartxe, botaza bat. Egia esan ematen du, Lehen aipatu digu, Ontxalo, ez dago hau txik, baino hemen nabari da zelanketa melodiko dagon, harmonia, maite eta gainera ondo lantzen duten musikariak daudela atzean, hau da, ez dakit nik obsesioa daukadan, hau zentrista izanik, baino bai, beti ikusten ditut horrela zirrikituak hau txarekin beste melodiaren basartzeko, baina bueno, aurrera nijoa zuzenekoak aipatu dituzula, aprobetxatuta aitortu behar dut, azken urtetan, asko ere ez, baina ikusi zaituzte zuzenean, eta itzalekin ere taldekidarekin komentatu izan dut, izugarri harritu nauen talde bat izan darro, benetan normalean, ez dakit hau nola ondo esan, baina musika instrumentala askotan lotzen da ere teknikotasun maila izugarri batekin, ez? Eta ez nuke esan nahi teknikoki onak etzeratenik, baina ez nuke esan gorroren ez dakit nola esan kualidade handiena hori denik. Hau da zuzeneko... Nik ez. Ulertu diazu, ez da? Eben, ratas de conservatorio ez gaitu. Ez, baino era berean... Gitarri hartu da. Hori da, baino era berean inolako horrela teknikoki apabuiantea den ezer gabe, benetan zuzenekoa apabuiantea da, eta hor nabari da lokaleko lan hori, ez? Zuek zuzenekoak prestatzen lan izugarria egin dezu, hau da, nik zuek parean euki zaituzteanetan sentitu duten nola esan arresi soniko hori, ez? Horrek atzean izugarrizko lana du, ez da? Nola bizi dezu zuek hor zuzenekoan eman nahi dezuen horren lanketa prozesua? Aspalditik aztega. Zuzeneko bolada torrenin, edo adibidez disku aurkeztu berdonin, aztegea, igual, lau bostillo telenu dana prestatzen, da danak egon bertu bere lekun. Danakin ez du lortzen, abesti danakin ez, da orduan abesti horiek editzei stand-by baten, hor limbun, eta horiek garbideoko prestatzen jun berdeula, beste zuzenekuk prestatzen egan egin, eta abesti batzu hartuko jau, ja ondo daudenein. Ondo onarte ez ditu jotzen, gauzein bezala. Da jo izen ditu ez gea ondo sentiu, adibidez, San Agustinen leleo kontzertu magnuen, birako leleo kontzertun zartu ginu zen danak abesti berri sezien, atalazeko bat behaz genuen jo, danak baiagoanekuk, eta hor abesti batzuken ez ginen oso ondo sentiu. Ez ginen ondo sentiu, naiz de geure ustetan pentsau ondo prestaute zaudela ez zauden. Da orduan, gu gea ez gea musiko profesionalak, inundik inoare, guk etxe dudana, emozixotatik abiauteko melodixek dia. Tekniku ez die, jotze deuna ez da bate teknikua, baina bai egin behar deuna, bakigu ondo egin behar deula, da eskaini behar deuna izan behar du, aldan profesionalena. Eta ala da. Emaitza profesionala. Emaitza nik uste etortzeanak, aurreko baten... Dudai gabe, Gontzalo, dudai gabe. Aurreko aztin, ondarruko rampino ginen, eta birako kontzertu zen, eta garbi auke genuen, lehengu baino, asko zobio izan bertzula. Asko zobio, da asko zobio izan zen. Dakio, aldemeneko taldi Linton taunekuek ziren, laune diela, eta asek batzuk zen batzuk zartu intzien, kontzertun, begitxegitxia esan zen, disfruta intzebela. Eta beste... batek esan zin, Linton tauneko parte bat esan zin, ezke, diskoa zonatzeu. Osa, da diskoa eitzek ezan, baina bai olako garbia eitzezan, ez da ezura, oso ondo zonatzeu, da hori da lortzin eduna. Bai, jonde izuela, zen benetan bihotzetik esan dizuan gauza bada, eta enuk esango, ala sentituko ez banu, baina gainera, ofrekorrera aipatzen ari ginela ez, grabazioetan askotan, nola esaten da, kapasko, pedalasko, efektu asko, eta bueno, estudioak ematen du askatasun eta presio ez hori, baina zuzenekoetan gero defendatu behar da ere irudi koloretsu hori, ez da? Ez dakit egia esan, harrituta gatu nintzen. Bai. Bueno, aurrera goaz, Iñigo, beste abesti bat entzun? Beste plan maneuken.
beste zerbait oso zaindua dagoena, eta da zuen diskoen azala, lanen azala. Galdetu beharko dizu, viniloen plana badagoen, batzuk hemen vinilista xamarrak gara, eta esan behar nuen, esaterako baiagoanen azal hori, atalasekoa, horre bestelako lanak ere badituzue jaiterarekin, eta azal bakoitzak badu artelan txiki bat, atzean, ez dakitzeienak diren, eta galdetu behar izut, nork egiten dituen, eta nondik sortzen diren prozesu kreatibo horiek ere? Bueno, atalazen Josu uso bateri jolie beha da diseinatzei, eta beak diseinauzuna azala. Eta bazauden pare bat elementu eskutun daudenak, o zaudenak, ja topauzituen batzu, baina nik ez dut komentauko. Ados. Agar argitze jausten. Eta bada gure musiki pixke paisajistie da hortiken etorri zan idea hori ez, da bai gure musika azkenin pozroka da, bai pozroka beti biltzetu basoko elementuk, eta bueno, izango nuke neko... Natura eta... Bai, natura, neko erresia junginen. Eta hola, baiagoa baino guel, 2 urte lehenuo, ondala, ez da gizien bat urte izango zan, 4 urte, 4 urte guel ez da izango, ondala 3 urte izango zan, 1 urte handi bat botazula, izango zan da, kuadriako bat etorri zan argazki batekin. Argazki hori kuadriako batena da eta asko itxin da, arbola hori. Ara. Bai, eta esan genuen, beak esan zigun, hauna almazute ibili eta ibili ekarri hori ona. Eta gauke genuken gordeta. Gordeta genuken urrungo diskoak, baki genuen hori izango zela, diskun portadie dudigabe gaina. Zeta gauza pilu transmititzetu. Eta da, pago bakar. Osa, berez izena dauke, zuaitz horrek. Ara. Pago bakar, zeta zail bat, eta hor da, gora zuzela, izarritzen gora, pago bakar, hortxe, haundi ederra, eta, hortxe da, eta gero, batxe jokau deu pixket, pagun ostuekin, osture ibiltze deu, eta hori ja uzok egin du, hori da, diseinu horian. Horrekin lotu nahi nuen ere bai, Inigo, ez dute hitzik ez, ez dago abeslaririk, baina somatzen da, bai diseinuan, bai abestien sorkuntza prozesuan, aipatu dezun bezala eta emaitzan ere bai, eta abestien izenean ere bai. Nik uste notatzen dela asko, bai, izugarrizko mezua handia duen talde bada, naiz hitzik ez egon, hau da, zuek kontzeptuei garrantzi asko ematen diezue, aipatu dezun bezala sentimendoi, baino zuen diskoak ere, naiz norberak bakoitzak nahi eran interpretatu, zuek mai gainean jartzen dituzue kontzeptu batzuk. Bistan da, diskoko abestien izenei erreparatuta ere bai, nik lehenengo bistadizoan ez nuen iaia hitz bat ere ezagutzen, eta horrek esan nahi du, hitzik ez duen abestiak atzean behintzat baduela hori ez, kontzeptu bat, eta zuek bueltak eman dizkio zuela kontzeptu hori, eta hori nola da, hori nundik dator, hori nola aukeratzen dira kontzeptuak, nola borobiltzen dira alako izen kuriosoekin, erraz egiten dezue, ez, pixkat kontzeptuen inguruan... Bere denbora emateko bat. Ez dizu, berez prozesue izenana oso horrexea da, bai, guk hitzik ez daukau, baina euskaldunek gea. Da gure hizkuntzi euskari da, guk egunero euskari biltze dugu bai taldin, gaudenin, bai nire kasun familiesekin, umiekin, danakin, eta bai transmititzen nahi genula naiz de ahotzik ez daukeun, eta letraik ez daukeun, bai euskerazko mezu bat. Eta ni irakasli naiz eta ibili nitzenin hor euskera iralen nire euskera hobetzen, bai topa genula, topa genula, junginen Euskaltzain dia, eta Euskaltzain dian esan zegoen lehenengo iztegi bat zehola, Resurrezio Maria Azkuek, idatzikekue, eta bentzuen, nik hori pixket investiga inberdet, zer, nundi, pixket Sherlocken lan hori inberdet, eta kriston hitzearra gazaltzen zin, da orduan, garai hartantzan, ron zorkuntza, ondikene abestik sortzen eginen, eta ez zegoen ez izenik eta ezer, eta orduan bai erabaki genula, hitzek izango ziela iztegi hortagu hartuteko beti. Da hasieran hasi ginen hitz bat baino kexo, edo zaldi bat, edo hasieran, eta geldi ginen hitz bakarreko izango ziela gexenak. Eta hitzek die euskera zaharrak, eta halako baten topotia gaino uste digitalizein debela, bizkasen, eta topatzen mauzte iztegi horren eredu bat, PDF-en badagoela jaizteko eta, irakurri. Ikuste euskerie ondala 200 urte nolaku esan, eta ze hizkuntza
zabala zan, ze azaltzei asko, bueno, adibidez, zuhaitz bakoitzen adarran izenak desberdine die, ostun izenak, ezkizte gauzapi, baserriko gauzapi, eta gero religitzukin lotut ere asko, eta dago bate banaute, nun esatezan zer, nola esatezan, gero ezaldixek, nola biltzezan hitz hori, hortik hartzeu. Ba, beira, euskeri da dana, ez du baten. Eta ederra da, hitzik ez duen talde batek, zenbat hitz dituzten talde askok baino garrantzi gehiago ematen diela hitzei, ez? Hau da, bai gure hizkuntzan sortutako hitze zarrei, haien esan nahi, eta ez dakite, oso metafora polita irutzen zaite, estenatokian hitzik entzunez, baino taldeak atzean eta taldearen bihotzak hitzekiko horren besteko, ez dakit, maitasuna erakustea bi bazuek eta gora arro. Barratxaldeko 6ak buelta-bueltan ditugu, eta esango nuke oraindik baditugula, 2 minutu pasatxo japakau gozatzeko. Beraz ondo baderituzu gartxot, uste dut ontxalo agurtu egingo dugula, eta euren doinuak entzuten ere agurtuko dugu gaurko saio. Earki gatu naiz, ustu naiz, kuriosidade pixkat banu naiz eta gauz asko ezagutu, baina nahi nuen entzuleak ere ezagutzea, talde hau barnetik merezi duelako. Zuri mila esker, Gontzalo, gonbita honatzatik eta segi egurrian. Agur bat ere beste taldeki dein, nola ez? Bai, horren goia, entzuten, a ber, zertan egian. Eta deskuidon vinil hori iristen bada bixatu, Hori ere bai. Gartxotun zain letona, datorren asteazkenen arte, ondo bidean. Zuei entzule, bihar arratsaleko 4 eta postean hementxe, Naiz Irratian, bigarren kafean gozatu roren apaka. Keep calm and bigarren kafea.